Ako erabakitzeko eskubidearen inguruan gaur bozkatuko den eta aprobatuko den ebazpena. Erabakitzeko eskubidea agenda politikoan dago eta erabakitzeko eskubide horrekin lotuta dago estatus berriaren aldarrikapena. Estatus berri bat, herri honi emango lioke arkitektura instituzional berri bat, aukera berriak herri bezala eta gizarte bezala bere etorkizuna erabakitzeko, eta uste dut oso importantea dela ganbara honetan horren aldeko apostu irmoa eta argia egitea. Gaur zorionez, aprobatuko da, estatus berri hori aldarrikatuko duen ebazpen bat.